Gernika Lumoko tokiko merkataritza bultzatu eta indartzeko helburuarekin martxan da Nik Gernikan iragarkia. Herriko dendak eta batez ere dendari eta erosleen arteko harreman beroa jartzen du mai gainean espotak, merkataritza txikiaren hurbiltasuna, konfidantza eta pertsonen arteko tratu hurbila moduko baloreak bultzatuz. Altxorrak, sekretuek. Alan zela topatezu, ondo? Batzuk ez dakize, tropikoan ez bagauz be, tropikalak izen algarela. Ta eguraldi hona dauenien, benido remoten daben bule barra deko gule. Eta batez begure sekreturik handizena, jenti dala. Gernikarrak, geu, goizero eguzkiregaz batera izertuten dira bizilagunek. Urotxuken du, da igiri azurreken du bari. Eta munduko gauze txikizek direla munduko gauzerik ederrena. Doiek zetan baino bizu, doie. Ez dut ikusten txarto, Tai hau da, bai. Eta akzino txiki bako txanatzien, izen bat dauela. ¿Quieres que te ponga papel de regalo? María Ángeles, Beñat, Idoia, Yamile, Pedro, Javi, Aliotz, Agurtzane, Eunjai, Ainara edo Mila, pertsona bat. Txikiz jaua, polit jaua, osasuntxo haua, urreko haua. Eta holandala Gernike bizi jaua, danon haua, bere kaliek kali hau, etxiek etxi hau, urrun dauena urbila, eroso hau. Eta zeu, bai zeu, honin jokarren ederra. Zoriontsu haua. Horrezegaitik eta tropikalak izeten segiduteko, Nik Gerniken.